Bai, entzuten da. Bueno, egunon guztioi. Orduan zer, bakeak kalte egiten dio euskarari? Ala ez. Nik ez dakit, segun. Lehenko eta nik uste dut, euskararena oso geometria variablea dela, alegia. Bai territorialki, bai soziologikoki, eta bai funtzionalki, alege betetzen dituen funtzio soziali dagokienez, ez dela bat ere homogeneoa, eta horrek oso zail egiten duela formula bakarretan biltzen. Komplexutasun horrek niri errespetua ematen dit, eta denbora asko daramat eta daramagu gai honi buruz, ez dakit, pixkat, detenimenduz pentsatu gabe eta gai hauei buruz hitzein gabe eta behintzat aztegotan egin adierazi nahi dut, nire naizela soziolinguista, ez? Militante politiko bat baino naiz. Eta gainera esango ditudan gauzak, oraingoz nire gogoetak dira, Paulekin partekatuak eta pixka bat, baina ez dira inongo postura ofizialik. Edozein kasutan, debaterako elementu batzuk nahiko nituzke ekarri. Bueno, militante politiko izateaz gain euskalduna ere banaiz. Eta euskalduna naizen aldetik gauziak sortzen dik nahi bada ezin egon pertsonal bat, baina zer gertatzen da ezin egon pertsonalekin? Sentimentalismotik tratatzen baditu gauzak, nik ere nire amama egon zen basarrian, gerra garaian bera bagarrik, aiztazarrena, beste bost nebarrebekin, aita eta ama biak kartzelan zeuskalako. Baina ez dakit marko psikologiko hori ote den euskaren auzia pentsatzeko markoa. Orduan, nire ustea da sentimentalismoak mesederik ez diola egiten auzi politikoak zehaztasunez pentsatzeko garaian ez duela mesederik egiten. Eta hau auzi politikoa da, inondik ere. Hortaz, garrantzia eman nahi diot euskararen auzia ikuspegi politikotik landu beharrari. Eta hau da debaterako elementu bat eta era berean autokritikarako elementu bat ere. Izan ere, sentsazioa daukat, eta hori sentsazioak dira ondorioz pertsonalak, sentsazioa daukat orain arte euskararen aldeko defentsa irmoa egin badugu ere, ze irmoa izan da. Nahi baldin bada ikuspegi xalo batetik egin dugula edo ikuspegi ekologista batetik. Zer esan nahi dut honekin? Biodibertsitate linguistikoa defendatu beharraren ikuspegitik, hizkuntzak nola balio inmaterialak diren eta nola gizateriak horiek galduko balitu galera izango luken, horiek defendatu beharra daukagu. Horrelako ikuspegi unibertsalista batetik, ez? Eta iruditzen zait ikuspegi noble bat, eta ez zait iruditzen deskartatzeko ikuspegia. Horrelako jasangarritasun linguistiko bat bultzatzearen ikuspegi bat, jasangarritasun ekosistemikoa, espezie bizidunena, bultzatzen den bezala, ez? Orduan, euskara defendatu dugu gizateriaren ondare linguistiko eta kulturalaren parte den aldetik, balio inmaterialen defentsaren eta garapen askearen ikuspegitik. Esan duan bezala, posizio hartzen noble iruditzen bazait ere, pentsatzen dut garrantzitsua dela aurreko ikuspegi hori baztertu gabe ikuspegi politiko bat garatzea, auzi honen inguruan. Zer esan nahi dut honekin? Honekin esan nahi dut pentsatu behar dugula nola erlazionatzen den euskararen auzia gure estrategia politikoarekin. Nik nire estrategia politikoaren, hemen gauden gehienon estrategia politikoaren ikuspegitik hitz egingo dut. Estrategia sozialista berria deitu geniona dokumentu batean, ESB bazegoen alderdi bat txilardegi sortu zuena Euskal Herrian, eta ez dauka zerikusirik, norbaitek konfundituko balitu. Orduan, gure estrategiari guk izaera internazionala ematen diogu. Hori da bere markoa, nahi baldin bada, eta fase honetako helburu estrategikotza jotzen ditugu, masa antolakunde sozialistetan, langile klasearen sektore zabal batzuk unifikatzea organizatiboki alde batetik, Europa osoan, toki guztietan. Eta beste alde batetik, langile klasearen kultura politiko eraberritu bat sortzea, erreferentzia sistema sozialista batekin nahi baldin bada. Eta hori, ja ez bakarrik, zentzu organizatiboan, baizik eta jendearen kontzientzia espontaneoaren zentzuan, jendearen bizitza formen eta kontzientzia formen zentzu zabalago batean, ez? Hori dira horrelago helburu batzuk, eta horiek behar dituzte bitarteko konkretuak gauzatzeko, gauza daitezen.
Orduan motzean esan da egin nahi duguna da, planteatzen duguna, da langile klasea politikoki eta kulturalki unifikatzea, erreferentzia sistema sozialista baten inguruan. Hori da planteatzen ari garen azta. Claro, horretarako unifikazio eta hegemonizazio taktikak behar ditugu, eta horiek gauza daitezen, konponbide intelektuala eskatzen duten hainbat erronkari aurre egitea, eskatzen du barkatu redundantzia, ez? Osea, batetik gara historiko orokorrari dagozkion erronka orokor batzuk, unifikazio eta hegemonizazio taktika hauek Europako toki guztietan aurre egin beharko dieten erronkak. Izan daiteke, koiuntura historiko-ekonomikoari, geopolitikoari, soziologia aldaketei, hainbat elementuri dagozkien elementu orokor batzuk daude taktikoki pentsatu beharrekoak. Baina bestetik, hildo taktiko horiek lurralde partikularretan gauzatzen dira. Eta lurreratzean erronka partikularrak ere sortzen dira. Orduan, nabarmena denez, bide horri estrategiko orokor hori Euskal Herrian lurreratzeak, gainera Euskal Herrian hasi da lurreratzen, askotariko erronka intelektual eta politikoak ekartzen ditu. Ezin zehatzagoak direnak, tokikoak. Baina taktika orokorrari erantzun ahal izateko ebatzi beharrekoak, ez da esplikatzen izen. Orduan, politikoki eta kulturalki unifikatutako klase subjektu eraberritu bat eraiki nahi dugu. Linguistikoki ere unifikatua ez dagoen gizatalde heterogeneo bat abiapuntutzat hartuta. Hori da gure kasua. Esan dugu ez, politikoki eta kulturalki, hau horrela hitz egiten dugunean marxismotik ez gara espreskiari kulturalki diogunean zentzu nazional batez, baizik eta nahi baldin bada ulermen forma ez, eta beste elementu batzu ez. Baina, edozein kasutan, politikoki eta kulturalki unifikatu nahi dugu Euskal Herrian, gizatalde bat, linguistikoki behintzat, hauzi nazionaletan nahi sartuko, ez da dagokigun gaia, linguistikoki behintzat ez dagoena de facto unifikatua. Hori da abia puntua. Baina gainera, berizgarri gehiago daude. Ze gaude toki batean non hizkuntza gutxitu bat dagoen, tokikoa, ofizialtasun gradu diferenteak dauzkana, segregazio sozialaren tipologia oso espezifiko bat, funtzio sozial diferenteak toki diferentetan, eta gainera gizatalde oso esanguratsu batek, gizatalde oso esanguratsu batentzat, gizarte hontan, herri hontan, identifikazio prozesu soziokulturaletan eta politikoetan baita ere, elementu zentrala da. Orduan, hor dago, Euskararen auziaren objetibotasun maila oso fuerte bat. Ezin dakiokena uko hori egin. Zergatik, Euskararen auzia ez delako auzi extra-estrategiko bat, estrategiaz kanpoko bat, baizik eta gure estrategiaren galdera orokorraren aldaera partikular bat. Esplikatzen da zen fokeman nahi dio da auziari. Ulertzen da, ezta? Orduan, talde bat dago, esaten nuen, gizatalde esanguratsu bat, identifikazio prozesu soziokulturaletan eta politikoetan elementu zentraltza daukan euskara, alegia gu euskaldunak, egitezen ahaztu, hau osatzen dugun gehienok, oraingoz, konkretuki, euskaldunak garela, baina ikuspegi estrategikotik hitz egiterakoan, gure ikuspegi estrategikotik hitz egiterakoan, zindut nire euskalduntasun partikularraren ikuspegitik hitz egin. Ni saiatu behar naiz, langile klasearen osotasunaren ikuspegitik hitz egiten, hain zuzen ere nire helburua artikulazio hori osatzea delako. Eta hortik, saiatu behar naiz sentimentalismotik kanpo Euskararen auziari erreparatzen. Hemen tema gehiago daude, auzia gehiago konplexutzen dutenak. Diglosia modalitate espezifikoen tema. Ze diglosia esaten dugu askotan orokorrean, euskera egoera diglosiko batean dago. Diglosiak esan nahi du, hizkuntza batek ez dituela funtzio sozial dominante batzuk betetzen. Eta aspiratua dagoela zentzu hortan, sozialki, funtzionalki, eta bar. Baina diglosia tipologia diferenteak daude. Diglosia esaten dugunean, ez da berdina Bretañan eta Oksitanian dagoen diglosia, edo Euskal Herrian dagoena, ez da berdina Katalunian dagoena, eta Quebecen dagoena, eta bar, eta bar.
Eta horrek elementu komplexu gehiago sartzen ditu hausian. Eta beste elementu bat, baina historikoa nahi baldin bada, hausi honi garrantzia ematera eraman behar gaituena, eta ez xaloki tratatzera da, egiaz, nahiz eta apaltzen doan bere bulkada politikoa, euskal hizkuntz komunitateko langile sektoreek, gizarte honetako aktore politiko, dinamiko, izaera euki dutela historikoki eta jarraitzen dutela eukitzen. Nabarmena da, gu nondi gatozen soziologikoki. Ez diogu gure buruari tranparik egingo. Orduan batek pentsa lezake. Utz dezagun alde batera euskara. Eraman dezagun estrategia sozialista bat espainolez. Que en español nos entendemos todos. Eta hori egia da, Hemen. Baina akatsa litzateke, zergatik. Oraingoz ez dago eta ez da frogatu Euskal Herrian aukerarik dagoenik klase batasunik lortzeko modu horretan. Are gehiago, ez da frogatu Euskal Herrian klase batasuna eskuratzeko estrategia txarragorik langile klasearen barruko tentsio linguistiko eta nazionalak auspotu besterik egiten ez dituelako hausionek. Esan dugu, problema objektibo bat dela zentzu fuertean sozialki Euskal Herrian. Zuk estrategia sozialista bat eraman nahi baduzu espainolez Euskal Herrian bi gauza gertadak izkizuke. Bat, irrelevantzia, hainbat agenderi pasatu zegin bezala, edo bi, oso sektore jakin baten interes soziala defendatzen dituzula eta gainera horrelako langile klasearen barne segregazio identitario bat sortzen duzula. Hau da, eskema abstraktu batek eraman gaitzake pentsatzera euskara dela traba klase batasunerako. Konkretura baldin bagoaz konturatzen gara, euskara alboratzen baldin baduzu eta zentzu espainol linguistiko batean eramaten baduzu estrategia politiko bat Euskal Herrian aurrera, orduan sortzen direla zerak. Tentsio linguistikoak eta barre. Evidentea da, kontrako akats poloa ere existitu daitekela. Esan gabe doa, momentu honetan badagoela horrelako euskaldunen repliege nazional bat. Hau ez da tendentzia bat erabat gauzatu dena, baina badaude zantzuak, hori ukaezina dela iruditzen zait. Izen propioak aipaitzak eta agertu diren artikuluenak edo espresioenak, ez dakit, baina ez dakit beharrezkoa den, esker nazionalak duela gutxi atera dituen dokumentu batzuk eta adierazgarriak iruditzen zaizkit. Zantzuak daude. Euskaldunen repliege identitario batenak, klabe etnizistan, ez da orokorra hori Euskal Herrian, hau da tipiko prentsa espainolistaren akusazio tipikoa da, etnizista garela. Hori nik uste dut, kontzepzio hori euskalduntasunarena nahiko, de hecho, nahiko ziklo politiko jakinean eta momentu jakinean gainditu zela. Baina dozein kasutan badude zantzu batzuk. Horrek ere, diskurtso mota horrek ere, esango genuke, gorakada erreakzionarioaren bertsio euskaldun sui generis moduko batek, evidentea da, langile klasearen barruan segregazio identitarioa areagotuko lukeela. Orduan, kontraesan modukoa daukagu, baina eskema abstraktuak ez digu balio. Kentzen dugu euskara eta jazta, klase batasuna ez, kentzen dugu euskara eta segregazio identitarioa. Euskarari bakarrik erreparatzen diogu eta segregazio identitarioa. Esan dut hauzia oso komplexua dela eta nahi dudana dela debaterako elementua jarri mahai gainean. Zentzu horretan, gertatzen dena zer da? Nire ustez, diglosia egoerak, gero hitz egingo dugu ze tipologia espezifiko daukan Euskal Herrian, diglosia egoerak, koizpen modu kapitalista dominantea den formazio sozial honetan, egoera partikular bat sortzen duela edo sor dezakela. Ezaugarritzen dituena, debate politiko gehientsuenak auzi honen inguruan. Eta sortzen duen egoera partikular hori da, esango nuke, nire iritzirako behintzat, eskubide sozialen eta linguistikoen arteko antinomia egoera moduko bat. Alegia, badirudiela, batari
kasu egin ezkero automatikoki besteari uko egiten zaiola eta alderantziz. Ez da hau horren zurruna, baina badago horrelako zerbait. Kapitalismoarekiko postura erreformistak dauzkaten mugimendu politikoetan esango nuke mota honetako tentsioak nabarmenak direla. EH Bildu eta ikastolen afera EAen, esate baterako, ez nahi sartuko ikastolen aferaz EAetik kanpora, edo sindikatu espainolen jarrerak euskararen kontra lan gatazketan, edo, badude beste espresio batzuk ere. Ematen du, auzi honi enfrentatzeko modu bakarra dela eskubideen antinomiaren forma hau. Eskubide linguistikoak babesten baditut, eskubide sozialen kontra egiten du zeharka eta alderantziz. Guretzat hori problema da. Beraz, nik esango nukena ondorengoa da, diglosia egoera da, traba dena klase batasunerako Euskal Herrian. Eta lehenago esan dugu gure helburua dela, langile klasea kultura politiko eraberritu baten inguruan unifikatzea. Ondorioz, behin-behinean esango nuke. Euskal Herrian klase subjektu unifikatu bat sortzera bidean diglosia egoerari aurre egin beharra dago. Baina, klaro, horrez esan nahi du. Baiespen orokorregia da. Zein diglosia egoera? Kontzeptu zabala da, motazko daude, eta horien arabera gainera klase eta hizkuntz ardatzak modu konplexu eta diferentetan artikulatzen dira. Zein normalizazio paradigma, ze diglosia egoerari aurre esan nahi baldin badugu, moduren batean, ez positiboki, baina esaten ari gara normalizazio paradigma. Ze normalizazio paradigma? Ze normalizazio paradigmak implikatzen du botere politikoaren debatea eta ekoizpen eta distribuzio mekanismoen gaineko kontrolaren debatea. Izan ere, zein da hizkuntz bernakuloen modernizazio paradigma modernoa, parkatu erredundantzia berriz ere? Oinarri teknikoa jartzen du imprentak eta merkataritzaren horrelako garapen batek eta nahi duzuenak, baina, estatu nazioen forma, barne merkatu nazionalaren dinamika eta ekoizpen modu berria ze hizkuntzatan beikulizatzen den. Hori izan da paradigma modernoa. Debatitu daiteke, ea indarrean jarraitzen duen paradigma moderno hori gauzagarria den, eta normalizazio paradigma berriak egon beharko luketen. Oraindik nik behintzat ez daukat honetarako erantzunik. Eta hirugarrenik, ze posizio hartze koiuntural Euskararen auzia zeharkatzen duten askotariko problematiken aurrean. Euskararen aurkako oldarraldiaren tema dago. Gero, saiatuko naiz puntu batzuk ikutzen horri buruz. Tema komplejua, inondik ere. Gorakada erreakzionarioaren zantzuak euskalgintzan. Ofizialtasunaren afera. Ze askotan EAeko ikuspegi zentriko batetik hitz egiten dugu, baina lehengo eta baina euskararen auzia Nafarroan historikoki subjetibazio politikorako elementu nahiko importante izan da. Eta gero Euskal Herriko tema dago, Euskal Herriko temaia direktamente giza eskubideen ikuspegitik, lehengo eta bigarren mailako hiritarren betikotze juridiko moduko bat da. Oinarri ekonomikoak dauzkana. Gero hitz egingo dugu agian. Gure artegintza eta gure politikagintzak, gure artegintzak eta gure politikagintzak ze ekarpen egin diezaiokete tema honi, ez? Diglosiari aurre egitearen tema honi, beti ere helburua izanik, gogoratu zeintzen ordena logikoa, helburua izanik, klase batasuna eraiki alizatea Euskal Herrian, badauzkagun espezifikotasunekin eta bar. Nik nahiko nituzke horrela ohar solte batzuk egin, ez da gize puntutaraino joango diren antolatuta, baina lehenengo eta behin Euskararen egungo diglosia egoera espezifikoa ezaugarritzeko eta onaino ekarri duen edo ekarri gaituen bilakaera ondo ulertzeko, iruditzen zait herri honetan dagoela historiografia materialista baten beharra.
Gutxienez, azkeneko 150 urtei dagokiena. Ze badaude euskararen historia sozialak 17-18 mendekoak, Madariaga delako batenak, gero Peio Monteanok badauka lanen bat oso interesgarria Nafarroako Erresumako sasoian sozialki nola zegoen artikulatuta euskara. Azkeneko 150 urteak dira momentu hontan politikoki relevantenak, alegia bigarren karlistadatik ona. Eta hor, behar dugu ikuspegi historiko bat artikulatuko dituena, ekoizpen zikloak, ziklo politikoak eta ziklo linguistikoak. Eta horiei dagozkien diglosia modalitate espezifikoak. Jurrebasok bere ikerketa egin zuenean, horrelako ziklo linguistiko batzuk ezaugarritu zituen eta saiatu zen horiek ziklo politikoekin artikulatzen, kontzeptualki, gutxi gehiago. Etzen hori bere ikerketaren objetua, baina, intuitiboki esaten zuen, Eta zer metaketa zikloei dagokienez. Nola artikulatzen dira metaketa ziklo ekonomikoak, ziklo politikoekin, ziklo politikoak, ziklo linguistikoekin, eta horiek ze diglosia modalitate uzten dituzte Euskal Herrian. Iruditzen zait, ikerketa objektu hori bere egingo duen historiografia materialista baten beharra dagoela. Ulertu adin, adibidez, lehengo temarekin, zigorraren temarekin. Niretzako diferentzia fundamental bat dago, gaur egun euskara zigorra erregimen baten bidez aur batzuei ezartzearen eta zuri, nire arbazoi ere, egin zigutenaren artean. Iruditzen zait ezin dugula pentsatu euskararen endekapenaren historia soilik ikuspegi ideologiko batetik eta zigor erregimenen eta debekuen ikuspegi batetik, alegia soilik ikuspegi politiko-juridiko eta ideologiko batetik. Izan ere, ze gertatu hori da, globalki begiratzen badiegu, hizkuntz gutxituekin. Tipologia horrela klasiko bat da, hizkuntz gutxitua dela hizkuntz behikularra ekoizpen modu tradizionalean. Bretaña begiratu ezazu, Oksitania begiratu ezazu, Irlanda partzialki begiratu ezazu, Txekiako kasua interesantea da. Txekiako langile klasearen barruan zergatik artikulatu ziren hain modu akumulatiboan ardatz nazionala eta ardatz soziala. Burgesia alemana atzerritar bat zeukatelako, eta haiek zirelako, haien bereizketa etnolinguistikoak zekarren inmediatuki horrelako bereizketa sozial bat, subordinazio sozialeko egoera bat. Euskal Herrian askoz ere konplexuagoa dena. Esan egin nuena honekin da, evidentea dela, debeku erregimenak eta zigorra erregimenak egon direla Euskal Herrian euskarari dagokionez. Baina, ze prozesu historikoki atxikitzen zaizkie. Nola ematen diegu zentzua? Ze bestela historia manikeo bat egiten dugu, euskaldunak eta espainolak, Josia Zornon diren asuntoa. Espainolak gorrotu gaituzte, eta gu gorrotu ditugu haiek. Hori ere gertatu da, gorrotatu gaituzte eta gorrotatu ditugu. Baina nola ematen diogu inteligibilitate, ulergarritasun historiko bat prozesu ere, Orduan, hizkuntza baten bizindarra neurtu behar da hizkuntza hori komunikabide efektiboa den ekoizpen moduak ze bizindar daukan. Debekuak eta zigorra erregimenak fenomeno politiko-juridikoak dira, baina oinarriko ze prozesurekin daude inbrikatuta. Hizkuntz ideologiak edo gorroto etniko eta nazionalak ze prozesuk sortzen dituzte. Hizkuntza baten patu historikoa baldintzatzeko estrategiak gauzagarriak diren edo zer eragin margen daukaten nola analizatzen da. Horretarako guztirako behar dugu enfoke materialista. Orduan, esan nahi dudana da, herri honen oraina eta historia klabe nazional idealista baten pentsatzeari utzi behar diogula. Nik asko estimatzen du Josia Zurmendit eruditzen zait Euskal Herriko intelektual importanteena. Eta irakurri dut eta bere erudizioa inabarkablea da eta asko ikasten da. Baina,
ez dugu konpartitzen marko teorikoa. Uste dut, Euskal Herriko belaunaldi berriok, belaunaldi honen behintzat zati marxistak kontu egin behar duela herri honetako tradizio intelektualarekin. Ez duguna egin oraindik, ez? Hildo horretan, abia puntu interesgarria dira, ezkara gutxutxetik ere hasiko, hortziren eta beltzaren lanak, nire ustez. Beltzarenak, bienak dira nazionalismoaren inguruan, baina biek aztertzen dute ziklo politikoen eta metaketa ziklien arteko artikulazio hori. Eta orduan ikusi behar dugun nola nazionalismo modernoaren lehen zikloa, euskalgintzaren lehen ziklo hura, eta ordezkapenaren ziklo luzea Jurrebasok aipatzen duena, nola duen artikulatuta sistema etnokratikoaren zentraltasun galderarekin, gainberarekin nahi baldin bada, baina gainbera prozesu hori oso luzea izan da. Baserriaren krisi erreala 70ko hamarkadan dago. Eta sistema etnokratiko horren zentraltasun galera mendebalden aguazten da, ez? Claro, hauek, hemen ez daude ekoizpen modu puruak, hemen dauzkaguna dira formazio sozial komplexuak. Eta ze diglosia modalitate egon dira. Claro. Realmente, debekuak eta zigorre regimenak eragin sustantzial bat eukitzeko, gizarte modernoak zentzuren batean aurreratuta egon behar du. Ze zentzutan? Estatuak eta administrazioak izan behar dute biztanleriarekin kontaktu inmediatu eta eguneroko bat. Zuk eskolan debekatzen baldin baduzu euskara, eskolaratze tasak baxuak eta erlatiboak, esan nahi dut, ze gradutaraino ikasten den. Diren toki batean, zure politika horrek errealki hizkuntzeko sisteman daukan eragina mugatuagoa da. Zu baldin badukazu gizarte zibil bat estatuan askoz ere integratuagoa, ekoizpen modu modernoetan integratuagoa, mota horretako hizkuntz politika baten eragina askoz nabarmenagoa izango da, ezta. Orduan daukagu sistema etnokratiko bat, baserriaren ekonomia ez baserriaren ekonomia soilik, ez? Horregatik esaten dio sistema etnokratikoa. Euskal Herrian zegoen modalitate ekonomiko prekapitalista, bere aldaera guztietan. Bere aldaera urbanoan, bere aldaera baserrikoan, arrantzalean eta bar. Eta hor hizkuntza behikularra da, modu nabarmenean euskara, naiz eta endekapen prozesu bat bazegoen aurretik eta bar, baina hizkuntza behikularra da. Eta ez dio uzten izateari, ekoizpen modu horretan, baina azten da ekoizpen modu hori desplazatzen eta kombinazio partikular bat sortzen. Hor sortzen da galeraren kontzientzia bat, eta sortzen da lehenbizi, gerra karlistetan badakizu horrelako politika ikuspegi no zentratuago batetik, eta gero apurka ikuspegi nazionalista modernoago bat, eta bere kultura espresioak dauzkana, loraldi bat existitzen da hor, Jurrebasoren eskeman ere gorakada bat 36an eteten dena. Bigarren fasea, ezkerreko nazionalismoaren fasea, ezkerra bertzaleren fasea, PTV-ren fasea ditu nahi duzuen bezala. Ulertzeko, era berean, ulertu behar dugu desarrollismoaren garaiak ze gizarte uzten duen. Eta hemen, aipatu nahi ditut pare bat gauza. Alde batetik, migrazioan kontua. Ze migrazioak askoz ere gogorragoak izan ziren, desarrollismo frankistaren garaian gaur egun direnak baino. Orduan, migrazioa hizkuntzaren gutxitzea korrelazio horretatik, kausa-efektu erlazio mekaniko bat atera daiteke bai ala ez. Segun, ze datuek esaten dutenaren arabera, hain justu ere, ordezkapenaren aroa hor hasi zen buelta ematen. Eta 2000 garren urte inguru arte, batzuek 80an jartzen dute, batzuk 2001an, 2000 eta piko urtera arte, hor sortu zen horrelako artikulazio bat, posible egin zuena, migrazio jasa nahiko nabarmen baten egoeran, euskara ez soilik endekapen prozesuan aurrera, barkatu, liatzen ari naiz, euskarak ez soilik endekapen prozesuan aurrera egitea, baizik eta horrelako alderantzikatze tendentzi bat. Eta gero etorri zen geldotze bat. Esplikatu beharko dugu geldotzea nola gertatu zen. Ze
Desarrollismoaren garaia eta gero, Euskal Herrian gertatu da horrelako gauza kurioso bat, ez? Horrelako normalizazio politiko bat gertatuen bitartean gainontzeko tokietan, klase ertainaren konstituzioaren inguruan pivotatzen duen regimen politiko eta soziokultural bat, Euskal Herrian ere bai, ekonomikoki, baina ez klase ertaineko gizarte estandar batek implikatuko lukeen estabilitate politikoarekin. Horrek albidetu du besteak beste, esango nuke, hizkuntz jarreren anomalia Euskal Herrian. Jurrebasok eman zion, buelta tesiari, ez? Hemen uste genuen lehenago, gertatzen zena zela, bagenekiela euskaraz, baina ez genuela hitz egiten. Jurrebasok frogatu duena izan da, daukagun hizkuntz gaitasunerako, normala litzatekena baina askoz gehiago hitz egiten dugula. Eta hor existitzen dena da hizkuntzarekiko jarrera bat. Eta hizkuntzarekiko jarrera bat, noiz sortu zena? Desarrollismo garaio honetan abiatzen den zikloan, transiziora arte formulatzen da artikulazio bat, gero irauten duena. Ze pasatzen da artikulazio horrekin? Hortzik aztertzen du Nafarroako kasua. Nafarroan, esaten du hortzik, daude bi zeinu sistema identifikazio prozesuak sortzen dituztenak. Bat, lotuta elementu, ziklo historiko luzeko elementu soziokultural bati, eta da, hizkuntzaren auzia, eta akaso hizkuntzaren auziari lotutako bizitza formen kontu bat, eta bar. Ze gertatzen da Nafarroan garaitsu hartan? Nafarroan garaitsu hartan gaztelania hitz egiten zutenak, euskararik etzeukatenak, ziren euskaldunak alako 4 edo euskaldunak alako 5 kalkuluen arabera. Gero dago beste ardatz bat garai historiko edo epe historiko ertainean operatzen duena dela foru erkidegoaren kontua. Foru erkidegoaren aldeko horrelako maioria zabal bat zegoen, baina ulerkera diferenteekin. Ulerkera kontra jarriekin. Batzuek foru erkidegoa ulertzen zuten, Nafar izaera, baina baita ere naziotasun espainolaren afirmazio bat bezala, eta beste batzuek ulertzen zuten Baskongadekin integrazio prozesu baten baitan eta euskalduntasunaren afirmazio prozesu baten barruan. Eta bi sistema hauek, bi identifikazio sistema hauek, bata hizkuntzarena eta bestea politikoa, ez datoz bat. Osea, polarizazio politikoa ia 90% da, ez hainbeste, ez da iristen 50%era nahi bada alde euskaltzalea, baina bere base esango dugu, eta izkitze egin da, bere base etnikoa trastenditzen du asko batik. Hor gertatzen delako, kombinazio akumulatibo moduko bat. Claro, hau da beste tema bat hitz egin behar duguna. Ze hemen pentsatu izan dugu, Euskal Herrian kombinazio akumulatibo baterako baldintzak dudela. Hori beste anomalia bat da, ze berez ez daude. Osea, etan tesi ortodoxoa zen, Euskal Herrian, Euskal langile klasea, nola nazionalki eta sozialki zapaldua dagoen, izango da aktore politiko dinamikoena. Eta aktore politiko horrek sortuko du trakzio bat, bai politikoa eta bai kulturala ere, gainontzeko langile klasearen gan. Eta horrek epe luzera eragingo du horrelako unifikazio nazional euskaldun bat langile klasearena. Hori etzen gertatu. Beltzak 76an ja esaten zuen hori etzela gertatuko, eta aurrik usten zuen oso zaila zela hori gertatzea. Ze zeintzuk dira benetan kombinazio akumulatibo baterako baldintzak, esan dudana. Txekiarren kasua oso nabarmena da. Dago burgesia aleman bat, prozesu produktiboak kontrolatzen dituena, eta dago langile klase txekiar bat. Quebecera baldin bazoazte, Quebecera baldin bagoaz, orain dela hamarkada batzuk atzera behintzat, gutxienez, piramide soziala hartzen duzu, eta zenbat eta oinarrirago, orduan eta frankofonoago, zenbat eta gorago, orduan eta anglofonoago. Horrek sortzen du kombinazio akumulatibo baterako baldintza objektiboa, zergatik.
zure zapalkuntza nazionalak mekanikoki implikatzen duelako, automatikoki implikatzen duelako zure zapalkuntza soziala. Benetan daude, nahi baldin bada, modu espontaneoan artikulatuta. Baina Euskal Herrian ez. Euskal Herrian zegoen garaian, orain askoz konplexuagoa da, langile klase bat, bi naziotasun nagusi diferenterekin. Eta horrek ez du sortzen kombinazio akumulatibo baterako baldintzarik, sortzen du kontrakoa. Sortzen du antinomia baterako aukera. Baina edozein kasutan, kombinazio akumulatibo partzial bat lortu zen. Eta Nafarroa da adibide gardena, ez? Bale, artikulazio hori ematen du agortzen bidean dela, edo agortu dela, edo ez dakit. Nafarroan D-ereduan sartzen den jendearen ehunekoa estankatu egin da. Bestelako mugimendu soziodemografiko batzuek erakusten digute gertatu dela horrelako euskararen, eta ez da dila inor ofenditu, matizeak baita euskararen horrelako klase medianizazio bat, ez burgeste bat, baizik eta klase medianizazio bat. Badakigu Euskal Herrian ez dela egon burgesia handi bat euskaltzale inoiz. Hori da katalanen gandik bereizten gaituen gauzetako bat. Katalunian lortzen zuten langile klase migratua linguistikoki integratzea, administratiboki frankopean oraindik ere debekatuta zegoenean. Katalunian zigorre regimenaz gain, zegoen oinarrian formazio sozial kompleto bat esango dugu, katalana, nun sektore katalanistek kontrolatzen zituzten ekoizpen eta distribuzio mekanismoak. Eta lortu zituzten integrazio tasak askoz handiagoak izan ziren. Edozein kasutan Euskal Herrian dago ambivalentzia bat modernizazio industrialarekin eta urbanoarekin. Ze hartzen da askotan mehatxu gisara eta horrek eraman zeitzak errepliege nazional batera. Mea gero fijatzen baldin bazarete, orain arte hitz egin dudanaren arabera, euskararen gaineko narratiba berriak eta artikulazio politiko berriak posibilitatu dituen prozesu objektiboa hori bera izan da. Mehatxatzen gaituen prozesu berak jarri dizkigu oinarriak mundu modernoan afirma gaitezen, ze Bretainian eta Oksitanian eta Ipar Euskal Herrian ze gertatzen da. Izan dira garapen industrialaren polo bat? Ez. Iraundute nahiko berandu arte hiztun komunitate esanguratsuta trinkoekin? Bai. Osa, Ipar Euskal Herria erabat euskalduna zen duela 50 urte arte. Eta zer gertatu, egun batetik bestera joan direla zakutik hartzera, zergatik. Ez delako egon modernizaziorik eta horrelako repliege moduko bat egon delako. Horik nabarmena da, Oksitanian, Bretainian, Iparraldean, ez dakit, zuk ezagutuko dituzu ketxuen kasuak eta abarrak, baina badude diglosia modalitateak, eta batzuk dira formazio sozial industrialki aurreratuetan gertatzen dira, beste batzuk ekonomikoki estatu barruan ere periferikoak diren tokietan, eta bar. Eta Euskal Herrian gelditu zaigu. Claro, kontuan hartu behar da, aurreko ziklo hartan kombinatu zirela horrelako euskalgintza sozial eta instituzional bat, tentsioan egon direnak, eta garaian batak ala besteak irabazi dutenak. Edozein kasutan, prozesu honek guztiak zer utzi digu? Diglosia modalitate bat alderantzikatua, non hizkuntza administratibo bat daukagun, ofiziala, badakit subordinatua dela eta oso administrazioan sartze partziala egon dela. Baina EAN eta partzialki Nafarroan badago, baina sozialki deserrotua dagoena. Eta soziologikoki gizarte sektore jakinetan dagoena txertatua. Ja bukatzera egingo dut, baina pare da gauza badauzkat esateko. Orduan, egungo egoera. Claro, egungo egoerak dauzka ezaugarritzeko beste hainbat elementu, eta asko eskapatuzko zaizkit eta hau artikulatu behar da hobeto, Baina
integrazio mekanismoen krisi moduko bat aurre ikusi daiteke. Klase ertaineko gizarteak Europan jaso dira alde batetik oinarri ekonomiko bategatik, erdigune imperialistan daudelako, baina gero estatuak produzitu ditu zentzuren batean ere. Horrelako excedentearen banaketa mekanismoen bidez. Eta are gehiago, mekanismo horiek krisian sartu zirenean ere aron neoliberalean, bitarteko finantzarioen bidez eta horrelako kapitalismo popular baten irudia sortu zen, non jabetza higiezinetarako sarrera egon zen, etc. Egon dira horrelako klase ertainaren konstituzio ziklo diferenteak, ezta? Badirudi, klase ertaina izaki estatuaren integrazio mekanismoekin zerikusia daukan zerbait, eta integrazio mekanismo ekonomikoekin ere, badirudi lana integrazio mekanismo bezala ari dela bintzat modifikatzen, ez dut esango desagertzen, ez naiz izango apokalipsiaren bozera maila, baina bai bintzat zehatzen, aldatzen. Osea, kontestu ekonomiko fordista batean, sortu zena moduan Euskal Herrian garai hartan, lana bera, bazen integraziorako mekanismo bat. Gero, gehitzen zitzaizkion, integrazio politikoa zeuden antolakundena, zegoen mugimendu sozialaena, eta ondoren trantzizioa eta gero, hezkuntzaren mekanismoa, eta ongizate sistema erlatibo batena, eta bar. Baina lanarena, nabarmen, sartu da krisian. Ze integrazio mekanismo dauka laboralki migrazio fluxuak egungoak. Nire ama, eta Andaluziatik etorri ziren zuzenean lanera, eta 14 barre ziren, guztiak. Hezkuntza, hainbat analizik adierazten dute, hezkuntzak gero eta gutxiago funtzionatzen duela integrazio mekanismo bezala, eta gero eta gehiago funtzionatzen duela benetan segregazio sozialerako mekanismo bezala. Orain hartuko honetan, baina hau ikertu beharko genuke. Integrazio politikoa. Klase ertaina polarizatzen ari den momentu batean, proletarizatzen ari diren sektoreei alde batetik, eta beste batetik lehenagotik proletarizatuta zeuden sektoreei zuzendutako estrategia politiko bat, non dago? Eta non dago Euskararen presentziarik eza? Galderak dira. Orduan, kontestu guzti honetan, ari dira tema guzti honen fenomeno konkomitante batzuk edo gertatzen. Hizkuntzekiko jarrerak aldatzen, gorakada erreakzionarioak oroar, baina hizkuntz espresioa dauzkatenak, Euskararen aurkako oldarraldia ere bai. Eta, badauzkat 5 minutu? Bai. Luzatu egin naiz aurreko zati batzuetan, eta hemen neuzkan gauza batzuk interesgarriak aipatzeko, baina ez dakite. A ber, venga ba. Orduan, honen aurrean, pare bat plano, edo 3 bereiziko ditut, alde batetik, kombinazio akumulatibo berri bat sortu daiteke. Honen inguruan ari da jende pila bat pentsatzen. Hau da, baita ezkerra bertzalean eta ikuspegi feministagoetatik eta Jule Goikoetxearen hausnarketak eta norabide honetan doaz, Mario Zubiaga. Jente guzti hori ari da termino hauetan pentsatzen, baina nola pentsatzen dituzte artikulazio hegemoniko deitzen dieten horiek. Hauen tesia zen, esate baterako ez, ez gara ezer sustantzialki dominazio erlazioek egiten gaituzte, eta hauek esaten zuten subalterno izateak egiten gaitu emakume, subalterno izateak egiten gaitu euskaldun, subalterno izateak egiten gaitu migrante, subalterno izateak egiten gaitu hori guztia, eta ondorioz subalternitatean artikulazio bat existituko da. Aztertu gabe benetan ze baldintza objektibo existitzen diren, nahi baldin bada subalternitate horiek metakorrak izan daitezen, eta ez kontraesankorrak. Ze Euskal Herrian baldintza guztiak daude, subalternitate horiek metakorrak izan beharrean kontraesankorrak izan daitezen. Claro, guk postulatzen duguna ez da horrelako artikulazio hegemoniko abstraktu bat. Baizik eta klase artikulazio bat eta klase subjektu eraberritu bat. Mea tema hau ere, ez baian dago, oraindik ez diogu eman guztiz soluzio intelektuala arazo honi.
Ze proletarizatuen eta proletalgo sakonaren arteko artikulazio politikoak mutatiz mutandiz gainera euskararen auzirako biz sektore soziolinguistikoaren arteko artikulazio politikoa ere esan nahiko luke. Eta hemen sartzen da, estrategia eta euskararen auzia nola zehatzen diren. Hau oro da interrogante bat, baina gehigarri hori dauka, bada interrogante orokor bat estrategiarena, baina gehigarri hori daukan Euskal Herrian. Ze independentzia eta sozialismoa famatuak, orain haien historiaren atzera begirada egiten dutenean, haien buruaren apologeta guzti hauek asmakizun handia bezala izendatzen dutenak, agortu du bere zikloa, behintzat formulazio partikular horretan. Eta bere agorpenaren sintomak nik uste nabarmenak direla. Gero orduan, koiuntura inmediatuan, gorakada, euskalgintzaren barruan egon litezken gorakada reakzionarioen zantzui nik uste aurre egin beharko geniekela. Izan ere, hasieran botaduan argudioen bidetik, repliege nazionalak klase batasuna oztopatzen du. Haiei etzai inporta agian erabat nazionalean pentsatzen dutenei klase batasuna, baina haien helburuak betetzeko ere, haiek dauzkaten nazioaren biziraupen helburuak betetzeko ere, ez dut uste eraginkorrena denik. Hau, hitz egin daiteke, baina niri interesatzen zaidana da langile klasearen barruko segregazio identitario bat sortzen dutela mota honetako jarrera erreakzionarioak eta baztertzaileek. Oldarraldiaren auzia. Oldarraldiaren auziak baduka egia elementu bat. Badago oldarraldi bat, Euskararen aurka orain dela egun batzu gainera agertu da berriz ere, udaletxetan euskaraz funtzionatzeko zegoen dekretu bat atzera bota duela gorenak eta berez Eusko Jaurlaritzak egin behar zuela elegite bat, baina pasa zaiola epea elegitea egiteko. Hor badago zerbait iluna, ez? PNV-ri ezin zaio pasa elegite bat egiteko epea. Hori ez du sinisten inork. Koldote dituk esaten zuen Twitterren, ez? Nik dara matzat Jaurlaritzarekin auzitan 40 urte. Bueno, ez da egite 40 urte euskal, baina Jaurlaritzak. Baina etzaie pasa behin ere elegite bat egiteko epea. Orduan, badago egia elementu bat. Kontua da, nola pentsatzen dugun tema hau. Ze, oldarraldiaren temaren zentraltasunak euskalgintzari eragiten dio repliege estrategiko bat ere. Hau da, momentu batean non jendeari zen hitz egiten jauzi kualitatiboak eman behar direla, esparru sozial eta ez da egin nolakoetan. Euskalgintzaren repliege estrategiko bat dakar tema horien zentraltasunak. Eta, gainera, kontuan euki behar dugu, orain sartuko naiz gero, ez naiz esaten ari ez aio nik kasu egin behar, baina kontuan euki behar da administrazioaren euskal izaeraren defentsan, oinarrian, ze sektore sozial dagoen eta ze talde interes defendatzen ari diren prozesu horretan. Hausnartzeko, besterik gabe. Egia da, eta hau nik uste dut guk ere aldarrikatu beharko genukela, eta hau da pixka bat gainera Leninek bere garaian nazio auzia eta kultura auzia interpretatzeko zeukan logika, ez? Hemen daukagu pluraltasun bat eta hemen nahi dugu artikulatu klase batasun bat. Ezin dugu ukapenaren taktika bat, estrategia bat erabili. Eta badago horrelako nozio bat tarea demokratiko batzuena, ez? Programa sozialistaren barruan. Daude tarea demokratiko burgez esaten zitzaien batzuk, baina modernizazio liberalak berak eta burgesak berak ez dituenak gauzatu. Hor badaukagu, esate baterako, iparraldean, dauzkagula lehenengo eta bigarren mailako hiritarrak hizkuntzaren arabera, eta hori nabarmena da. Eta guk ezin dugu defendatu lehenengo eta bigarren mailako hiritarrik egoterik. Hau da, zentzu negatiboan ezin dugu mota horretako ez privilegiorik, ez zerarik, diskriminaziorik egoterik zeratu. Albidetu. Nafarroan, horrelako geometria variable bat dago euskaren auzian, baina badago hainbeste tema formal hauetan. Claro, EAen kontua konplexuagoa bihurtzen da. Izan ere, tema formal hauetan zentratzeak, esan dudan bezala, repliege estrategiko bat ekartzen duelako, eta repliege estrategiko bat uztartu daitekena posizio ideologiko
atzerakoiagoekin ikusiko dugu potentzian, oraindik ez behintzat ez da horrelakori gertatu, baina klabe horretan dago euskalgintza. Eta hirugarrenik gure jardun politiko-kulturalak ze ekarpen egin beharko lioke diglosiari aurre egiteko prozesuani. Hain zuzen ere, gu garelako sektore soziologiko nahiko determinatu bat momentu honetan, baina gure asmoa da zentzu sozialean espantsiboa izango den antolakundeak sortzea. Eta hor, ze bisagra papel jokatu dezakegu klase estratu eta sektore soziolinguistikoen artean. Euskan gauza gehiago botatzeko, baina ja denboraz pasatzen ari naizenez, nire helburua gaur besterik gabe euskararen auzia ikuspegi politiko estrategiko globalago baten baitan txertatzea izan da, eta eztabaidarako elementuak proposatzea seinalatu nahi izan dut, ez diogula erreparatu behar ez euskal sentimentalismo batetik, ez altruismo abstraktu batetik ere, eta ez dela estrategiatik bereizitako auzi inkomodo bat. Faseko helburu estrategikoak Euskal Herrian lurreratzeko elementu gisa ulertu behar dugu, eta klase batasunaren eraikuntzaren ikuspegitik. Eta bukatzeko Arestiren poema bat irakurriko dizuet, pixka bat englobatzeko eta zentzura emateko kontuari ez. Bilbauko kaleak. Bilbauko kaleak gora eta bera, errekatik mendira, batzuk artezak, gehienak zeiarrak. Lurra estalida etxez eta gizonez, eta gizonak toki batetik bestera eramateko makinez. Bizi oztabekatuz, karitatez eta krimenez. Plaza biribilak, submardi zabalak, zuek niri gogora ekartzen didazue nire asmo zaharra. Behin egin nahi ukan nuen eta inoiz egin ez dudana. Autonomia, adiskidetasuna, bakea, libertatea, foruak, maitatu ditudan gauzak. Urkijo ministroa, Gardoki kardinalea, Mazarredo almirantea, Egia generala, Arrikibar ekonomista, iguindu ditudan gizonak. Kaleak, kale motzak, kaleak hemendik handik hortik edonundik. Gorbeiara joateko gutizia sortzen zait barrenean bertan organizatzeko euskeraren salbazioa. Baina hemen geratzen naiz. Kale arte honetan milagro baten zai, egunero bizarra kentzeari usteko, nahikoa korajerik ez baitut. Eta eskerrik asko, nahi bukatu.